Gaurkoan legebiltzarrean egin da autogobernua eguneratzeko prozesu luze baten pauso bat eman da eta ziklo berri bat hasiko da datorren 11tik aurrera. Datorren 11kan gaur aditu talde batek aurkeztutako testu artikulatua autogobernu ponentzian aztertuko dute eta horrek ze ibilbide egingo duen ikusiko dugu legealdia amaituko delako datozen hilabeteetan. Gaur aurkeztu diren testuak, bat baino gehiago izan baitira, nagusia da EAJak, Elkarrekin Podemosek eta PSek proposatutako adituek adostutako testu bat, ezta? Adostutakoa, baina adostasunetan desadostasun handiak dituztenak, batez ere gai politikoki mamitsuenak direnetan, alegia kontzertu politikoan, erabakitzeko eskubidean edo naziotasunaren aitortzan. Horretan ez datoz bat hiru aditu horiek ere, EH Bilduk bere burua desmarkatu zuen testuaren bizkarrezur nagusi horretatik, hain justu ikusten duelako, ez datozela, testu artikulatu hori ez datorrela bat aurrez autogobernu lantaldeak onartu zituen oinarriekin, 5 aditu hauek enkargu argia zuten, oinarri horietan oinarritutako testu bat ontzea, eta EH Bilduk salatu denez eta testuetan ikus daitekeenez alde nabarmenak daude onartu ziren oinarrien eta gaur aurkeztu den testuaren artean. Ze alde daude? Nagusiki eta testu inguru politikoari erreparatuta egin delako testu bat Madrilgo filtroa pasa dezakeena. Alegia, naziotasunaren erreferentziak kendu edo asko urardotzen dituena, erabakitzeko eskubidearen formulazio adostu bat proposatzen ez duena, hortaz ez dago konsenso bat horren inguruan, eta egia bada ere eskubide karta zabalago bat jaso dutela, horiek bermatzeko sistema bat ere ez du jasotzen testu berri honek, ezta? Proposatzen dira batzorde zehatz batzuk, baina horrien eraginkortasuna espero daiteke mugatua izango dela testuak aurrera egingo balu. Hortaz, ikusiko dugu, ze bide egiten duen honek guztiak, esandakoa, oraindik prozesu honetan asko falta da, hau lege proposamen gisa tramitatu behar da, legebiltzarrak onartu behar du, gero Espainiako Kongresura joango litzateke, ikusiko genuke horrek ere onartuko lukeen, ikusiko dugu hau bera zertan geratzen den, baina gaurkoa pintzat, horixe ez, Madrilera begirako testu bat dirudi gehiago, euskal gizarteari begirakoa baino.